Aupa, Binkeko lagunok, ondo etorriako Lasiñora nire harrerako herrire. Gauza bat erakutsi behar dotzuet, gaur jaio dana, etorri nigaz. Ondo etorri nire etxeko epeltasunera, eta hau da erakutsi gure notzuena. Maus, komiki historikoa, Arte Spiegelmanek idatzi marraztu sortutakoa, behingoz euskeraz dau, honetan ibilinaz azken urte osoa, buru belarri, eta hau aurkezteran ator gaur, salgai ipini da abenduaren batean gaur, eta holako zoramenean bizi izan naz zuzenketak eta atzera eta aurrera ibili beharra irizpide batzuk finkatu nahian. Maus, komikigintzaren historian mugarri bat izan zen, eta esango neuke ez bakarrik komikigintzaren historian, baita literaturaren historian be bai, ezta? Hasieratik apurketa bat eragin eban garai haretan, esan ginke bi komikigintza mota egon zirela, bat superheroien eta bestetik alternatiboago, undergroundagoa zana, eta honek ekarri eban hirugarren bide bat gaur egun oso ohikoa dana, eta oso begi arruntez edo ikusten duguna, baina garaiaretan ez sana, eta esan biografia eta autobiografia txertatzea komikigintzan. Ganera, hain gai sensiblea izanik, ez da holokaustoa. Enkargu hau jasone ban justu ontxe urte bete, eta jasone banean lehenengo eta baina ez neban sinisten eskuartera heldu jatana, sekulako posa, sekulako harridura, eta handik, ez dakit, 10 segundora etorriatan bertigo puntu bat bai, ez da, nik baneukan irakurrita liburua, eta banekien zer ekarri eban, zelako mugarria izan zen, eta beraz zelako egarriz irakurtzen dan liburu hau. Bestetik banekien ezaugarri oso nabarmen bat daukala liburuak, eta da, Vladek Spiegelmanek liburuko zenbait pasartetan, orainaldiko pasartetan, txartu egiten dauela berba inglesez, liburua jatorriz inglesez da, eta txartu egiten da. Orduan hori euskerara trasladatzeko orduan, banekien hor erronka oso potente bat egongo zala. Baina, hementxe dau, onja esandako moduan zu hona da, eta ni posarren nau, batetik lana amaitu dudalako eta buru ebe zelan edo lan despejetan dalako, baina bestetik euskerak lortu dauelako beste pausotxo bat. Ikusten dut ganera batez be sareetan eta orain dela urte bete honen barri emon gendunean ganera Binkek emone banean zelan itzultzen ibili nintzen, holako papelen artean, eta orduan be ikusten zen goze bat eta jentearen poz itzela, eta oin kaleratuta dagoen honetan edozer ipini eta be Twitterren esate baterako edo ikusten da egarria hortxe dagoela, heldu da eguna.